Gernikalumoko sarek agerraldi egin du Maier enpresa inguruan Espainiar gobernuak 30 urtetan martxan duen sakabanak eta politika salatzeko. Kepa Arronategi Euskal presoaren egoeraz aritu zen sare agerraldian eta 251 euskal preso euren senideengandik urruti daudela azpimarratu du hori guztia eta gehiago salatzeko sarek ekainaren amalauan arratzaldeko zazpiterditan, Gernikalumoko Merkuriotik abiatuta manifestazioa eta ekitaldia burutuko ditu gurpil urbilek etxerako bidea egin dezagun goi burupean. Gurpila, abiatu behin eta geratzen ez dena, mugitzen dagoena etengabe, kotxean, distantzia amaiezinak zina, betetzen, Sauste ekonomikoa jasatzen, iztripu arriskuak non nahi errepidea eta kilometroa bidei lagun dituela. Trenen gurpila eta ez, e, nak, ere, gertat, gertu daude sarri. Eta horrela, hogeta marrutez, izan ere hilabete honetan betetzen dira ofizialki hogeta marrute, Espainiar gobernuak dispertsio politika sistematikakoki sistematikako ki aplikatzen azizela. Noizert horrela? Etorkizunari begira jarri nahi dugu, Eta horretarako, iraganetik datozen oinaz eta min guztiak zendatzea ezinbestekoa da. Bide honetan izan diren eta diren biktima guztiek merezi dute egia, memoria eta erreparazioa. Nora bide horretan sakondu behar dugu. Herritar gisa guztioi dagokigu ardura hau gure egitea. Guztiok merezi baitugu elkar bizitzan eta bakean oinarrituriko jendarte batean bizitzea. Oraindi bada, ordea, sufrimentua sortzen jarraitzen duen hauzi bat, askatu beharrezko korapio bat. Hain zuzen ere gaur hemen batu gaituena. Egun, orain urte bat geroztik, etak ezizentziari utzi dion arren, berreunde berrota maik euskal preso daude euren zendi, zende, zenideen gandik eunka edo milaka kilometrotara urrunduak. Espetxean dauden pertsona hauek, euren eskubidean jabe izen arren oraindik ere salbuespen neurriak esartzen zaizkie. Espainiako zein Europako legealdiaren aurka dauazenak eta pertsona ez ezik, zenideak ere bere, bereziki aurrak eta haudi nagusiko pertsonak zigortzen dituztenak. Errealitate honi, kepa arronategiren egoera gehitu behar diogu. Gaixotasun zehendaezina duen preso gernikarrarena hain zuzen ere. Zigor kodeak eta Espainiako espetxe legeriak egoera berezitarako baldintza bereziak kontuan hartzen dituela gogorarazena nahi dugu. Esaterako larritasun handiko edo sendaezinak dituzten gaizoena, baita eri dauden hogei euskal presoena hortaz. Baldintza berezi hoiei helduz, gaizotasunaren beharrezko informearekin eta presoaren zalkapena kontuan izan gabe, hirugarren graduan beharko lukete araso arazo humanitarioak eta pertsonaren duintasuna tarteko. Eta noski baita justiziagatik ere, horrela jasotzen baitu espetsa araudiko eun puntu lau artikuluak. Espainiar legediak kartzelatako ezietatik kanpo hartatze horrek duina izan behar duela esaten badu ere, agerikoa keparen kasuan hori ez dela gauzatzen. Eta urgentea da kepa etxean etzekoekin egotea, gurpil zoro bati lotutako errealitatea hau amaitu beharra dagoelako orain. Urbila, gurpil urbila. Euskal Herritar ugari etxerako bidea zaretuz izan gaitezkeena. Zenideena, lagunena, elkartasuna eskaintzen duen edonoren gurpilak balio handia du, salantzari gabe. Eta bidea egiten jarraitu behar dugu. Giza eskubideak errespetatuak izan daitezen lortzeko. Gatazkaren konponbideak urratzak ematen jarraitzeko. Bakiesken natoki iraunkor eta zehundoa eraikitzeko. Gurpilak joateko bai, baina ekartzeko ere badira. Urrunera eramateko baliatu dituzte gobernuek. Euskal Herritarrok balia ditzagun gurpilak preso eta ieslariak etxeratzeko. Etxerako bidea eraikitzeko. Honegaitik guztia gaitik, Datorren ekainiaren amalagoan, ostirala, arratzaldeko zazpitxerritan Merkuriotik azita, gurpil urbilek etxerako bidea egin dezagun lelopean, egingo den manifestazioa eta et, ekitaldirako deialdia luzatzen dugu. Guztio zaudete gonbidatuak, guztio garelako ezinbestekoak. Euskal preso eta ieslariak etzera.